Unibertsitate rankinek orokorrian unibertsitateen arteko konparaketak itxeko balixo daue. Ikasle eta familientzat adibidez, unibertsitate bat aukeratzerako orduan, unibertsitatean esparru ezberdinak konparatu leikie. Aldiz, enplegatzaile batzuek langileak hautatzeko kontutan izaten dituzte rankinak, eta gero eta gehiago hainbat gobernuk, beraien ikaslei atzerriko unibertsitatean ikasteko bekak esleitzerako orduan, rankinetako emaitzak kontutan izaten dituzte. Lortutako emaitzakin pozigaz, neurri baten gure lanaren eta errealitatearen islada diela uste dut. Baina alatabe etengabe hobetzen jarraitzia da gure erronka, kalitatezko unibertsitate berritzaile eta praktikoa sustatuz.